Gaur goizean aurkeztu dute mendiko bizikleten Zarauzko lehen festa. Zarauzko BTT pagoetak antolatuta, uztailaren 11, 12 eta 19 ospatuko da. Datorren larumatean eta igandean, Biztalegren ospatuko da lehen jeitsiera froga, eta uztailaren 19rako BTT trabesia herrikoia antolatu dute. Zarautz BTT pagoeta elkartea, irabazi asmorik gabekoa da, eta duela gutxi sortua. Mendiko bizikleta maite duten talde batek osatzen du, eta jarduera honetaz disfrutatzea du helburu nagusitzat. Datozen urteetan, elkarte honek, Zarautzen BTT zentro bat sortzea du helburu. Kirola eta turismoa aspaldikan izan dugu oso ekipo bikote paregabea egiten duela. Eta gaina esan behar daukagu ikuspuntu turistiko batetik Eusko Jaurlaritzak 5 marka dituela, hau da, Kosta Bazka, edo hiriburuak, edo surfa, eta oraingo honetan ere BTT jarri duela martxan. BTT Europa mailan leku askotan bizikletan ibiltzeko zirkuito bereziak dauzka, baina baita lotura batekin, turismoarekin lotura batekin. Guk segituen ikusi genuen Zarautzen lehenengo bizikletak daukan garrantzia ikusita, eta ikusita baita igandero edo asteburutan zenbat turista eta zenbat zarauztar ibiltzen diran bizikletan, horrelako rekorriduak zeintzuk ziren aztertzen hasi ginen, eta guk aztertuta segituan etorri izan jende zarauztar batzuk esanez bereiek ere asmauzokotela horrelako BTT talde bat martxan jartzeko. Zertan nahi gehan beraz Zarauzko udaletxetikan eta turismo bulegotikan. Kontaktuan gaude, momentu honetan Eusko Jaurlaritzekin kontaktuan gaude, eta hemendikan gutxira, badakigu erderaz esaten den bezalaxe, que las cosas de palacio van despacio, baina gu nahiko genuke horrelako zentro bat eukitzea, BTT zentro bat eukitzea Zarautzen. BTT guak eskatu zioen gure laguntza eta guk dispuesto gaude laguntza emateko, baina baizik nahi duguna da beak integratzea paotako elkartien integratzea, gu ezelako izatea. Gu alein egin goitugu eta beak dispuesto gaude, lan ondile indue eta lan egiteko ere dispuesto gaude eta gu hemen gaude oso gauza launtzeko bintzat, hoxe da. Festa horrek, esan du bezala, 2 ekintza nagusi ditu. Lehenengoa, jeitsiera edo downhill deitzen dioten txapelketa bat, benetan ikusgarria da, beraz merezi du ikustera hurbiltzea. Uztailak 11 eta 12 izango da hori, eta txapelketa hau dago Kantauri aldean Kopa DH Extrem txapelketaren barruan. Seigarrengo proba da, eta Gipuzkoan egiten den bakarra. Gutxi gora bera, ibilbidea, Zingiratik hasi, baserritik hasi, Torreoira jetxi eta Biztalegreko parketatik ibiliko dira. Biztalegren izango delarik helmuga. Ibilbide itxi batetan egingo duten noski, abiadura askoan jaisten bai dira, 50, 60 kilometro hartzen duten lasai, salto ikusgarriak eta prestatzen ari dira gure lagunak. Eta hoxe, hemendikan eskatu nahi dut pixka bat, hurbiltzen den jendeari ere, kasu egitea pixka bat, antolatzei, zeatik, esan deten bezala, ziztu bizian jaisten dira, eta bueno, istripua gerta ez daitezen, eta, mesedez mugak eta pixka bat errespetatu, eta antolatzaileak emandako irizpideak ere jarraitu. Ikusteko leku asko egongo dira, noski, seinalizatuko ditugu, zeintzuk diren politenak, Torreoia izango da ikusgarriena, hor salto bat egiten ari dira, Torreoiaren erditik, beraz, nik usten dut hori izango dela puntuik fuertena. Bi egunetan banatu deu, zeren eta ekintza hau, zeren eta uztailak 11 larun batean, pixka bat jeitsiera libreak egiten dituzte, bidea ezagutzeko, eta bakoitzak nahi ditun jeitsierak egiten ditu, eta gero 12an igandean, txapelketa egiten da, 2 saio edo 2 jeitsiera egiten dituzte, eta bietatik denborik onena kontatzen da. Gutxi gora bera larun batean, 10etatik ordu batea egongo dira, jaisten, arratzaldez, 3etatik 6eta, eta igandean 10etatik ordu batea. Izango da, ordutegia eta ordu batak ordu aldean, sari banaketa. Izen ematea beraien Kopa DH Extrem horri aldean
izen ematea Kopa DH Extremaren barruan web horri horretan daukazue, federatuta edo ez federatuak ere parte hartzea dute, eta norbait interesaturik baldin badago, horri horretan sartu eta bertatik dauka izen ematea egitea. Egun bertan ere aukera egongo da, larun bat goizean ere. Beti garestiago. Lehenik egiten baldin badira izen emateak, 15 eurokoa izango da, egun bertan 20 eurokoa. Eta bigarrengo ekintza, ustailak 19 egingo den ekintza, Zarauzko lehenengo BTT trabesia izango da, 16 urte baino gehiago dutenak parte hartu dezakete, naiz federatuta edo ez federatuak egon, bi ibilbide egongo dira, 25 kilometrotakoa eta 42koa. Bietan, pagoeta gaina izango da punturik altuena, luzea egiten dutena, 42 kilometroa egiten dutenak, bi aldiz hilo bergo dira pagoetako gainera,